Euskal Herriari, Gipuzkoako jendarteari, inoiz baino garrantzitsuagoa dela esan behar diagu datozen hauteskundeetan aurrean dugun erronka hau irabaztea. Ezker Subiranistaren ahots propioa eta indartsua Madrilera eramatea inoiz baino garrantzi handiko zerbait dela esan beharra dugu. Abian jarri duten jada involuzio demokratiko hori horrei aurre egiteko inoiz baino gehiago gaur garrantzizkoa da indar soberanista handi bat eta ahots sendo bat izatea Madrilen. Eta utxik egingo ez duen ahots soberanista izango gara gainera. Fidagarria esan dudan bezala, euskal jendartearen interesak, alderdien interesak, baino lehenago lehen itxiko dituena. Eta baita ere, Espainiako estatuko gainontzeko indar subiranistekin lanean, elkar lanean dakiena, egiten dakiena, aste honetan ikusi dugun bezala. Ahots hori, ahots sensibilitate guztioiek eta aldagai guztioiek batzen duen ahotsa hori EH Bildurena da, hori da Madrilera goazen ordezkariena. Atzo, Bartzelonara kontrarreforma egin nahi dutenen aurpegiak ikusi genitun, bandera espainolarekin bat eginda eta bandera baten pean danak bilduta, hango manifestazioan ikusi genuen PSOE eta eskuin osoa denak batuta. Bandera horren atzian batuta eta Espainiako batasuna eskatuz. Duela hilabete batzuk gobernu aurrerakoi bezala aurkeztu nahi zuen bere burua Pedro Sánchezek orain aldiz Espainia bandera hartu du bere gain, Espainiako ideia horretan, batasun sakrosantu horretan sinisten duen eta defendatzen dutenekin bat egin zuen atzo Bartzelonan, eta hori da aurrean jarri diguna. PSOEk gure ustez bi aukera izango ditu, hemendik aurrea, azaroaren 10ean izango diren hauteskundeen ondoren, edo Espainiako eskuinari besarkatu egiten du, berarekin doa, besarkada horretan involuzio antidemokratikoan sakontzeko, edo estatu osoko indar subiranistek eman dugun mezua, eraneun azaleratu genuen mezu hori kontudan hartu, elkarlan hori proposatu dugun, elkarlan eta bide hori aintzat hartzea eta nazio anistazuna eta herrien autodeterminazio eskubidea aintzat hartzea.